Benetan... Ara, bestia. Zer dut, Mirri? Zer dut, Mirri? Zer? Zer? Mirri, hemen nago ire ondoan, zer dut? Txatxua! Zer gertatzen zain, mesere? Zer? Hemen nago, Mirri, zer? Zer? Mirri, mesere, ez dakit daiteke zer gertatzen zaien orain. Txibitan potolotzien eskara zio sonize, txalo! Eta nimoteko para sorin politena ederra, jatorrena simpatikoena, eta nabuga! Inorkena maite! Ez da, Mirri, meserez, begira, esplikatuko diat. Gauza bat gertatzen zaik. Oso triste nago. Mirri, gauza bat gertatzen zaik, entzun meserez. Oso triste nago. Mirri, meserez, gauza bat gertatzen zaik, dana da. Oso triste nago. Mirri, entzungo diaka, zer! Bai. Tipo majoa aiz, baina oso ahots zatarra daukak, ahots estropa josoa daukak. Orduan, nola kantatu, nola ezer egin. Inork ez dik asorik egiten. Orduan... Nik ahots estropa josoa dudala? Nola? Ni guapo naizela? Mirri, mesedez, egingo dira kaso. Txiribiton eta ni ire laguna gaituk. Eta ire problema hori kontuan izenik, gure azken asmazioa iretzat bereziki egin diau. Ekarri Txiribiton. Super mikrofonoa! Super mikrofonoa? Bai. Eta zertarako balio. Orain ikusiko duk. Hau da, asmatu berri dugun gure azken bitxikeria. Begira. Hau alda. Lenda bizi, piztu egin behar da. Aixa, txirri. Zer? Honek 2 kaballo zer bat emateik, Ez da bat. Eta volantia eta ena bai. Mirri, entzun. Baiet, Hau ez da volantia baizik eta super mikrofonoa. Bai? Hemen aurrean bere ahotsa jartzen duenari, makina honek kantari bikain baten ahotsa ezartzen dio. Bai? Bai. Eta nik hortik kantatu ezkio ahots polita eta erraitzen zera? Zoragarria aterako zaik. Bai? Frogatu nahi duk? Nahi dudan kantarianena? Nahi duan, zeidak bat. Neu zabeko litzaiak, Boniato letxuga hondirena. Zer? Boniato letxuga hondiren hautsa. Ezagutzen aldo gori Txiribiton? Hau oso famosua, Baina ba, Bizkaia maite kantatzen duna. Hori Benito Lertxundi da. Hauxe, antziko, hauxe. Tira, atorrona, Benito Lertxundi esan du. Bai. Sakatu botoi berdea, Mirri, eta hasi kantatzen. Bai. Mirri, ez daukak erratzen. Zebe zebileko, ondo xerra jo. Ondo zebilek trastea, baina ire ahotsa... Esan diat hau 2 kaballo xar barda eta tu beskape Ire zikina zeuka ahotsa gaina. ez duk aproposa. Tu beskape zikina zeuka. Agian Txiribitonek arrazoi du, ez dute da ire ahotsa klasiko egia izan. Bai, berri beti klasiko, ni beti klasiko esan hau. Klasiko. Zergatik ez du ba, zaudete aurrak, zergatik ez du kantari klasiko baten ahotsa probatzen? Esate baterako. Zaida bat? Baseket, astelen lasaia. Motel, ezaguna dituk ireak. Ez hau zalduk hori, astelen lasaia. Oso ezaguna du? Ez, nola da, antzekoa, Plazido Domingo. Jarri atzean mesedez, eta sakatu botoi gorria klasikoentzat. Haute ez zikina duk eta honek ez dik esertako baino. Ez, ba, Mirri, begira. Ida espazioa ditu kaka plaza baitu danak. Mirri, ez da hori egia. Bai, jauna, senyor.
Begira. Baiet! Begiri, ikusi dezan ze punturaino den zoragarria makina hau, begira. Txiribiton dena dakigun mutua dela, ezta? Ba, Txiribiton hemen kantuan hasi ezkero, makina honek ahotsa ematen dio. Nahi alduk frogatu? Txiribitonek kantaxak egonekin? Bai, Txiribiton, jarri adine aurrean eta egintzak froga. Siristu behar dian ba. Honek guzti tontuan aizela. Ara, Txiribitonek gainera jazkera eta guzti erabili behar du. Noren ahotsa egin behar duki, potolontzi horrek. Txegin da saio egingo desango zigu. Superman? Ara, peluka eta guzti. Ta, norena, Txiribiton. Mutiko horrek esan... Montserrat Caballé! Txiribitonek Montserrat Caballé baino, Montserrat zaldi egingo iku. Ez, Montserrat hipopotamoe! Txiribiton sakatu botoi gorria eta hasi kantuan. Zer? Zer iruditzen? Ez alda zoragarria urtsoak, txalo baldera! Zer iruditzen, Mirri? Desafinatu indik. Eta gaina nien adiz pasatu hortzeo koska, jakina. Agian. Baina, disfrazik ematen zeustek, dana nik izin egin zizakiak. Disfrazatu adi bada, disfrazatu adi. Jakina, kartu, Amatxe. Hoxe, ze boto eman berri. Gorria klasikoa nahi badu. Txiribiton. Hau trampa bat izan da. Bai! Ez, Mirri. Hau ez da supermikrofota, porruri. Mirri, hau ulertuzak, hau izan da txantxa txiki bat. Txantxa txiki bat? Bai. Ospe mendiko nintzenia. Bagoaz, bai. Baina ez da zarretu, Mirri, mesedez. Kose den txekut egin nahi. Ze uste zuen, enaizela nik apasa kanta bat kantatzeko bakarrik? Ba naiz. Nahi duzue, probatu? Egu berri kanta polita gaina. San Mikolas kantatuko dizuet! Urte berri, nik atorra berri, maukarik ez, nik azorik ez. San Nicolás coronado, confesores muy honrado, ale, alegría, todo el mundo alabaría. Y aquí estamos cuatro, cantaremos dos, una limosnita, por amor de Dios. Aingerua gara, zerutik gatoz, Kontzabadugu baina eskean gatoz. San Nicolás coronero, confesero, María Andrés, alarguna doncellea, cantaremos alegría. Bostetxean zeiate, zazpietxean xuete. Ya que estamos cuatro, cantaremos dos, una limosnita, por amor de Dios. Aingerua gara, zerutik gatoz, Kontzabadugu baina eskean gatoz. Aipatu beharra dago, Mirrik badakiela kantatzen eta oso kantu politak egiten dituela, ezta? Zorionak, Mirri, txalo bat zurentzat. Mirri, baina Gabon garaian gaudenez eta hainbeste haurtxo gurekin ditugunez, zergatik ez dugu Gabon kanta polit bat egiten? Euskal Herrian badugu personai gozo eta ezti bat Gabonetan horitzen duguna, nor da? Olentzero! Egingo diogu Olentzerori kantu bat? Baizu, urtero! Txiribitonek egiten dio suplentzia, ordezkaritza egiten dio Olentzerori. Eta urtero, orain behintzat Olentzero ikusteko aukerarik ez dugunez, Txiribiton jantziko dugu Olentzero. Nahi duzue? Ea ba, gure Olentzero suplentzea! Txiriton! Eta gu, kanta deixegun? Olentzero! Olentzero!
tripandia. Olentzero gurea ezin dugu asen, bakarrik handizkigu 10 txerri gazte. Saietski eta Solomon makina bat ezte, Jesus jaio da eta kontsola zaitezte. Aiur de tripandia, aiur de tripandia. Olentzero dakarki atsegin kapoza, jakin baitu mendian Jesusen jaiotza. Egun argi honetan alaitu bihotza, kanpo eta barruan kendu azkarrotza. Olentzero buru handia, entedimentu zantzia, batarratzean edan okendu amalarruko zantzia. Aiur de tripandia, aiur de tripandia. Olentzero begigorri, non arrapako arrai hori. Zurri horako arkaitzetan, markaratzen